bigarren kongresuko jardunaldi honetara. Hain zuzen ere Mondragon Unibertsitateak antulatu duen jardunaldi bat izango dugu, gaurko goiz honetan. Eta gaurko jardunaldi edo saio honen leheno nagusia izango da gure gizarteak eta orokorrean eta egun sozioekonomikoa jasaten ari dan transizio ezberdinen inguruko Eh, izketaldiak izango ditugu goiz, goiz honetan. Hain zuzen ere, dakigun bezala, batez ere, eh, transizio ekonomiko digitala, teknologiko digitalak, sozio-sanitarioak, eta baita ere, negozioen inguruko, negozio jasangarrien inguruko transizioen inguruan, zenbait eh, itzaldi antolatu ditugu, guztira bost eh, ponentzia izango ditugu, gaur goiz, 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 honetan antolatu ditugunak. Eta bide batez, eh, jardunaldi honetan Mondragon Unibertsitateak Gibuzkoako foru aldundiarekin batera, etorkizuna eraikiz eh, proiektuen baitan, eh, landu ditugun eh, proiektu esperimentalen inguruko eh, azken emaitzak aurkezteko erakusleio ezin izango dugu gaurko honetan ere. Aipatu bezala, transizioak izango dira gure izketaldi nagusiak, lehenengo behin gurekin izango dugu Francesca Martinelli, doktorea, eta Francesca Martinelik nolabait adieraziko digu transizio ekonomiko-digitalaren baitan ze tendentzia berri e, deitugun gure artean. E, ala nola ikusten ditugu digitalizazioak edo transformazio digitalak edo eraldaketa digitalak nola e, ekonomia eta, eta negozio eredu berriak e, garatzen da eta horren inguruan e, komentatuko digu ba, kooperatiba e, baita ere, ba, plataforma kooperatibak eta datuen kooperatiben inguruko izketaldi bat emango digu. E, bigarrenik, bigarren ikuspegia izango da teknologiko digitalaren ikuspegia, horretarako ba, urko, Goizkola Politehnikoko e, ikerlariak e, transizio teknolo e, teknologiko digital horrek dakartzan e, bueno, ingurune berrien inguruko azalpen bat emango digu. Irugarren begiradan, e, negozio jasangarrien transizioen inguruan arituko zeizkigu jon aldazabal, e, Josune Prieto eta Unai de Vicente, enpresa gintza fakultadeko ikerlariak. Eta, Ondoren eh, transizio-sozio-sanitarioaren baitan eh, usun etxe doktoreak baita ere eh, Baskulinary Center Innovation, Baskulinary Innovationeko eh, ikerlariak baita osasun eh, jasangarri, eh, jasangarriaren eh, arloan eh, dauden azken eh, eh, ekarpenak baita ere aipatuko dizkigu. Eta bukatzeko eh, nola baita arrasateko kooperatiba esperientzearen hildotik baita ere, eh, bazen baita eh, ikasgai E, baditugula e, iruditzen zaigu, ala nola ba, bai lankidetzak eta bai partaidetzak e, ba, testu inguru berri hauetan izan ditzazketen e, posizionamentu guen inguruan, Igor Ortega doktoreak, e, Humanitate eta Eskuntza Zientzen Fakultateko e, ikerlariak, e, ba, ipatuko digu baita ere, ba, enpresetan parte hartzeak eh, ba, eraldaketa hauetan nola lagundu dezaken horren inguruko testu inguru bat aurkeztuko digu. Horixe da gaur goizerako antolatuta daukagun saioaren e, gitaraua, eta bestari.